Lehenik eta benik eskerrak emanez hasiko nahi izateke, lehenik eta ben elkarragietan etxari bildu honetan beste atal hau txertatzeko bita edo behintzat bultzada emategatik eta batez ere marrazkilariari beretan uste dutelako gehien askotan ez bezalaxe liburuarekin batera beste irakurketa bat eta liburua irakurtzeko beste modu bat argi eta garbi marraztu edo argitu duelako, ezta? Orduan, bi irakurketa paralelo egin daitezke gai beraren inguruan eta nik benetan eskerrak eta harridura ere agertu nahi biak. Eta, egia esan, aurreratu diguten bezalaxe, nire historioa da atazkarra jaten dituen ume edo neskato batena da. Eta elkarrizketa baten aurrean dago momentu batian, ja nagusia da eta atzera egiten du. Kazetariak egiten dizkion galdera batzuen aurrean, hasten da gogoratzen bera umea zenean nola konturatu zen edo noiz eta zergatik konturatu zen atazkarra jaten zituela. Bera ordura arte etzan kontziente. Eta hortik aurrera azaltzen ematen dira hainbat peripezia. Nola gurasoek ez duten onartzen nola baita esateko atazkarra jaten dituenik eta ez duten nahi beste inork igarri dezan edo bai afaria daukaten lagunekin edo bai janartzeiguna agertzen danean eta ez duten nahi jakitea atazkarra jaten dituenik edo eta umeari agertzen diote hori gaizki dagoela, zatarra dagoela, defektu badala, gaixo badala, hau da, hor badagoalako nazte pixka bat. Eta eramaten dute medikoaren gana, eramaten dute, tila ematen diote, ematen dute yoga saiotara da. Gurasoek egiten dute pixka bat defektutxo hori kentzeko alegina. Eta bera, momentu hori guztia ez du ulertzen, ez daki nora eramango duen, behar bada ez du onartu ere egiten, baina argi daukana da guzti hori gertatzen den une horretan, bera beste nunbaitetan dagoela. Eta horrek okertzen du oraindik egoera, zeren eta gurasoek edo ingurukoek are eta txarrago hartzen dute egoera hori. Hau da, atazkarra jaten ditu eta gainera ez dago egon behar den lekuan, bai? Orduan hor hasten da pixka bat bigarren mezua edo azalean azaltzen ez dena eta sakonean liburu honen bidez esan nahi dana. Zeren eta kontua da, atazkarra jatea impulso edo refleju inkonstientea da, hasiera batean. Inor ez da konturatzen atazkarra jaten dituenak, ez dira konturatzen atazkarra jaten dut. Zergatik jaten dituzten eta noiz ari diren jaten. Kontzientea balitz, errazago izango litzateke, atzerantz egitea eta ekiditea eskuak ahora eramatea zen. Eta importantea dena da ikustea edo hori erakutsi nahi izan dut behintzat, inkonstientzia horretan bagaudela nunbaiten. Hau da, atazkarra jaten dituela, beste nunbaiten dago eta beste mundu hori nik sortu dut edo erkatu dut edo bildu dut sormenarekin. Hau da, normalian guztiok ere sortzen ari gara, era batera edo bestera, atazkarra jaten gauden une horretan. Eta hori da askotan besteak ulertzen ez duena, bastakilako nun zauden edo eta zergatik zauden une horretan. Orduan nik egin nahi izan dudana da, defektutzat hartzen den puntu hori gauza positibo batekin erkatu eta kasu honetan da sormenarekin. Eta gainera sormenan hori marrazkilari bat da. Gaur egunean, pertsona hau marrazkilaria da eta kontura ematen du berak etzegoenean egon behar zen momentu horretan sortzen ari zara. Berak buruan irudiak, marrazkiak, historioak eta abar zituela, ez? Orduan, importantea da niretzat hemen mezu subliminala edo atzean dagoena da kontzientzia hartzea dela gauza guztien gainean dagoen egin beharrekoa eta batez ere deia izango liteke behar bada gurasoei, ez da, ikuinen behintzat agertzen diren gurasoei edo eta beste gurasoei. Eta, kasu honetan bukaera ez dakit alaia, baina bai positiboa edo baikorra emana izan diot, hain zuzen ere umearen munduari erreferentzia eginez eta umea agertuz. Nagusiek danetik agertzen da ikuina, baina protagonista eta umea eta hori guztia pasatu duena umea da, hain zuzen ere ez, umea da erantzun hori eman behar.